Duela ez askor arte, gure baserriak bere gainak ziren, autosufizienteak. Bazen kultura oso bat herrigunetatik aparte, milaka baserrik osatua. Oraindik ere badira, bizimodu horri eutsi nahi dioten gutxi batzuk, noski. Askotariko esperientzia berritzaileak gertatzen ari dira baserrien munduan. Gaur, urranditan, baserria ia besterik ezagutu ez dutenen azken testigantzak. Zure gazte denporatan nolakoa zen bizimodua baserrian? Bizimodu baserrien? Pues egun argitzu du eta kanpora, ilundu du eta lotara. Ez zen telebizio eta kandela argilekin gainera, argilik ez askotan, Argindarra eta ura eta olakoak? Kandela, o kriselua, petroleo, gasolinakin, metxero bat, eta horrekin jote ginen. Eta ura bazan ukaten? Ura, ez dara. Anisek esaten digute, joiten girenean maiatzean mendira, esaten digute, bueno, bazoazte oporretara. Ez da, esaten diet, oporra baliz balaike gehiago jende, baina arazoa da ez dela gehiago jende ondirik mendian. Hainitzak zai lehen ziren donadoa esaten duguk familigabeak, haiek ez dute aurrik, zenbaitek badute segida, baina gutik. Basen Nafarroan familia bakarra dago 6 hilabetez mendian bizi dena. Herrian ematen duten beste urte erdian etxea alokatzen dute. Sortu nintzen irailain 26an, eta ja urriain 10 edo 15 etxola nintzen ere amarekin, bere ala. Hau guztiak ezala, nik egez. Eta etxola joan segidan, horretzen ez, ego azkar. Eta biamunen, zera zen, erura. Ebidu esuritu zen etxola itzina. Ofizioak ez dakit nola egan behar den, ez den gehiago modan, edo ez du nahiago dute gazte joan lanera beste norbaiten etxera. Aste burua lasai eta oporrak bost aste opor urtean, eta antolatzeko erritxiago, eta ez dakit, ez dute gogorik. Aurreiritziak badaude. Batzuk ikusten dute oso gauza bukoliko bezala, beste batzuk behar bada ikusten dute eskandalo bat ateratzen den bakoitzean ikusten gaituzte, ez dakit, igual depredadore moduan ikusten gaituzte. Aurreiritzi asko daude, baina baserria ez da ez bata eta ez bestea. Baserri mundua amaitzeko arrazoi nagusia non ikusten duzu? Nik ez dut amaituta ikusten, baserria. Baserriko lana lan neketsua da, eta bai, dudarik gabe, eta badu bere sakrifizioa, eta badu, baino baserritarrok ez gara negatiboak, edo alaitasunik gabeak ez gara baserritarrak. Baserria galtzen baldin badugu, ez dakit gure izaera, euskaldun izaeraren zati handi bat galtzen dugu. Eta hori ezin dugu permititu, hori ezin dugu onartu. Josefina, zu baserritik alde egin zenuenzuk? Bilbora. Bilbora krida moduan lan egitera, eta gero baserrira itzuli zinen? Gero baserrira itzuli nintzenen eskondu orduen barre baserrira. Da gero, ninduen ezautzen bizitzea ardiena, eta Josomarik eskuntu orduen ardiak egozan, da hor berrogei urtetagia honetan segiu beragaz. Da bueno, izin den lana gatxa, itzenian gaztaiakin, nandik ona ekartea eta izinte bizimudu gogorra, han ardiak eskilo behaztizian mendian orduan, da bastante gatxa. Gero handik senderu txarrak egon zian itzinetik bajatuteko zereti, da han astoa bultaka gaztaite guzti jauziakun, da gero lepoan ekarri behar zian, da bastante gogorra izin zen. Orduko momentuz, egon bazan kamara kuiuta ibizitzea, esan gori honi bizi direz, 30 urteko retrasuen. Ahi bizitzea oso txarra zen. Gero, dana da, administrazioak dauko, dana, zertut, diskriminaute. Beti, kendu, emetik kendu, emetik legeak emini, beste emini, beti legeak eminte. Joder, lege bari bizizin gara lehen. Doin, amarraute, kondezino guztikaz. No, hombre, probet facilite bialauke pastore edo hartzain
gazte bat joateko.